Bueno, hori aspaldi gertatu zen eta batu ziren, bueno, Iruñeko euskaldun ameslari batzuk eta hasi ziren antolatzen, formatzen eta holako kontuak. Eta nahi zioten eskaini Iruñari euskaraz bizitzeko aukerak, ez? Eta, bueno, olatu bat egon zen garai hartan Euskal Herrian halako talde eta erakundeak sortzen. Eta Iruñean izan zuen garapen hau, ez? Karrikidiren garapena. Atarrabian Karrikaluzek eta olakoak, eta gero iguale gehiago Bilbon kafeantzokikoak eta hola. Eta hemen garapen hori izan zuen. Eta, besta beste, zer du gustoko? Gustoko ditugu liburua. Orduan, jendeak gustoko zunez liburutan ibiltzea, gustoko zen hortan jarri ziren aukera hori eskaintzen. Azken finean da, eta hori da ideia, euskaraz bizitzeko nahiak sustatu, aukerak sortu eta hortan bizi. Nik uste dut alde batetik euskalgintzarekin zerikusia duten arlo ezberdinei ikusgarritasuna ematea, zerbitzu arloan eta gero produktuak eta ekoizpena euskaraz eta euskaratik egitea. Eta esan duen bezala Jonek erakuste euskaraz bizi daitekeela Iruñan eta Euskal Herrian eta euskara hutsean hori posible egitea. Puntu hau guretzat garrantzitsua. Nolabait finanziazio propio izateak autonomia eskaintzen digu, eta autonomia da, hain zuzen, egitea gustoko dugun hori. Nolabait, inoren baldintza hori gabe. Eta, Karrikidiren lanildo garrantzitsuenetakoa izaten da hori, nola lortu proiektuak bideragarri egitea. Eta aukerak zabaltzen ditu, patada dendak funtzio asko ditu. Bat da, itxasok esan bezala ikusgarritasuna ematea, eskaparate bat, baina nolabait bada finanziazio modu bat, proiektu hau sostengarri egiteko modu bat. Eta, gure ideietako bat izaten, proiektuak esan dute bideragarri, emozionalki eta ekonomikoki ere bai. Orduan, askotan pausoak motz egiten ditugu bideragarritasun hortan, baina helburua handia delarik edo urruti dagolarik pauso egiteko. Esan dut beste finanziazio bide batzuk ere baditugu, adibidez badugu eskaintzen dugu itzulpen zerbitzua. Beti ere kontestua da euskaraz bizitzeko zerbitzuak eskaintzea. Eta hortan adibidez, eman dezagun enpresa askok edo erakunde askok badute beharra haien testuak euskarara itzultzeko eta guk eskaintzen diegu zerbitzu hori eta bide batez ere diru iturri da. Eta gero, laburra aipatzeko badu online denda eta osongi funtzionatzen ari dena eta gero eta beto funtzionatzen ari dena. Eta, probesten publizitate egiteko, euskaldenda.eus hor dago, eta, bada diru iturri bat, eta webgune hori ere guretzat harribitxi bada, da euskaraz soilik, euskara zentral duen webgune bakarra. Dago volumen asko, produktu asko dago, eta ez dago beste alakorik. Besteak nolabait gustatzen dituzte beste hizkuntza batzu, nolabait esateko. Gurea dago zentratua hortan. Orduan, diru iturri da, baina ez da diru gose garelako, baizik gure proiektuarekin koherente dela uste dugulako, ez? Ekitaldi dagokienez, batez ere, liburu aurkezpenak izaten ditugu, hemen azkenean dendaren erdia edo liburu euskal liburuz beteta dago, eta kalera ateratzen diren liburu berriei txoko bat egiten dugu
ezagutarazteko bai euskal autoreak, bertakoak, kanpokoak, baina bereziki zainduz igual Iruña eta Nafarrak. Eta gero izan ditugu bai nanoantzerkiak, bai beste ekimen batzuetan eta beste leku batzuetan ere parte hartzen dugu. Eta pixkat euskal kulturarekin zer ikusia duten gauzak, ez? Bai musika, bertsolari, nanoantzerki eta liburuak. Bueno, ezakite, galea hona da. Elkarte bagaren einean uztartzen dira batetik langile militante direnak eta gero nolabait bolondrez militanteak, ezta? Eta, egia da egitura klasiko bat dugu elkarte baten dituen junta eta hori dena. Azken finean inork ez dugu nahi hor posturtan, ordan pixka batzutan voluntario behartu batzuk egoten dira. Baina, esan dute, importanteana da, elkartea bizi behar duela, eta orduan, saiatzen gara eraginkorra izaten aldugun neurrian. Bilerak eta bar egiten, eta bai bazkide, bai lagu, bai langileekin uztartzen. Esan dut, ez dela perfektua eta ez dugu ere soluzio magikorik, ez? Beti delako komplikatua. Baina, galdera zuzena erantzunez, klasikoa, batzar badago urtean zehar, hor berritzen dira juntakideak, egiten da urteko proposamena, eta horren hor markatzen dira gida lerroak. Eta gero, martxan dagoen proiektu bat denez, bilera badaude, eta hori. Badu ezaugarri bat, karrikirik hain zuzen, zentralidade handia hartzen du dendak, eta denda daukan euski ezaugarri bat da, egunero ireki beharrela. Eta horrek eskatzen du egunerokotasunak badula zentralidadea. Erabakiak hartu behar dira, torri behar da, euria egin, gogorik ez izan, edo eguzkia izan, ireki behar da persiana, eta atenitu behar da. Eta horrek esan nahi du, egunean erabaki asko hartzen direla. Eta hori ere polita da, erabaki batzutan ongi daude, beste batzuen hanka sartzen da eta batera behar da, eta listo. Baina lortzen da, nolabait, elkartea ez lokartzen. Pixka bat hori da, ez dago denbora askorik igual, zer egin, baizik aurrera egin behar da, ez? Ez dakit, metaforak balio du, izan daiteke, karrikiri izaki bizidun bat bezala. Edozen izaki bizidun bezala, gora beratxu. Eta gainera urte asko pilatzen baituzu, pixka bat denetarik. Ez gara bereziak, gara batzuko beak izan dira, beste batzuko gerragoak, zentzu askotan. Esan dut orain momentu polita da, baina gara batzuk gogorrak izan dira, du oso gustoko gara jaiek aipatzea, baina izea kontra egon zen, eta ez dutu zuten asko Euskaren kontra, eta ez hain beste denbora ez da pasa geroztik, ez? Eta, horran batzutan makalago, bestatzuk alaiago, eta hori, baina badago ere sensazio bat, garai txarra dienean, hortzak ez dutu eta torriko dira garai hobeak, ez da beti ere, jarrera, gustoko dugun zerbaitetan ari garela. Eta horren, beti ere buruan izan, gaudela eskintzeko, emateko, eta horrek beti ematen ditu fruituak, ez? Laguntza izan daiteke, eskaini beste talde erakundei, gure dendan gauzak saltzea, edo gure egiturak, eta hola, eta hori pozgarri da. Ez gara gu bakarri, baizik beste laguntzea ere pozgarri da. Eta horrek laguntzen du, eta azkeneko fasean, azkeneko urtetan, Iruñan hori zabaldu da, pixka bate oso ohikoa da orain elkarlana, eta gustora gaude, eta ikusten da, bakoitza beretik egin da asko egiten dela, eta elkarrekin gauza berriak egin daitezkela, eta hori pozgarria da.
Azteko, ditugu bi zerbitzu pixka bat gaztei edo saurokorrean denei bideratuta, baina bereziki gazteek parte hartzen dutenak. Bata da pisukide zerbitzua eta da euskaraz bizi nahi duten pertsonak uztartzea. Ezaugarriak askotan gazteak direla da. Eta horrek bai funtzionatzen du desente elkar ezagutzeko eta euskaraz bizitzeko helburu horretan. Eta gero lan poltsa ere badugu, eta orduan lan poltsan eskaintzen dira euskaraz edo euskarekin zerikusia duten lanak edo norbaitek lana eskaini nahi badu edo lana lortu, lan poltsaren bitartez elkarre komunikatu dezakete. Eta horretaz gain antolatzen dugu ipuingarria ekitaldia, urtero azaro aldera izaten da, eta hori bereziki bai bideratuta dago, helduentzako ere baditu tartetxoak, baina bai adin guztietarako da eta bereziki aurrengan pentsatuta, eta irauten du 3-4 egun, eta gazte eta aurrei bideratutako ekitaldia da, ez? Ekartzen ditugu ipuin kontalariak, hainbat arlotako eta ipuinarekin zerikusia duten pertsonak, ilustratzaile, idatziz, pintatzen, askotan hori, beste esan duen bezala Jonek erakundekin elkarlanean egiten dugun proiektu bat da, eta aurten 4. edizioa izango dugu, eta oso pozik gaude ekimen horrekin. Bai, zehatzen gara, eta nahi dugu gehiago egin. Ez baldin badugu gehiago egiten da, ez gaelako iristen. Eta gustora gaude hortan, ikusi dugu funtzionatzen duela, bestekin elkarlan horre, berazten du, ez dakit Iruñeko panorama, eta ideia berriak, eta kolaborazio berriak, eta konspirazio berriak, eta biziki gustuko du, eta biziki jarro gaude hortaz, ez? Eta zehatzen gara, batzutan esan bezala, ez gara perfecto, ez igual gehiago ez gara izten, baina guk oso gustuko dugu nolabait gure afitxetan behian logo asko jartzea, ez? Orduan, liburu eta zari bagara, argitaletxeekin harreman ona dugu, eta nahi dugu izan, nahientzako leku ona eskaintzen dugulako, baina, Iruñeko beste elkarteekin ere, adibidez Bizkar Zoro antolatzen lagundu genuen, Zaldikoekin eta Arturo Kampionekin, eta historikoki Bidador Pastorala ere bultzatzen, eta gero Iruñekoen atzean edo hasierentzat. Ideia ez da bu protagonismo hartzea, baizik, hain zuzen, baldintzak prestatzea, beste batzuk hartu dezaten zera, protagonismoa eta zentralidadea, gurea da, handi batean karekirik bada ere, nolabait, tapadera bada, da, guk badugu proiektua, baina nahi duguna da, sustatu, euskaraz bizitzeko aukera ezberdinak, eta, hortan ari gara eta beste jende, pertsona, kolektibo, erakunde, beharrezko dira, noski, eta gustora gaude horrekin. Bai, karrikiri, elkartea den heinean, guretzat oso garrantzitsuak dira bazkideak, azkenean, eta bazkideen babesa. Eta guk eskaintzen dioguna, eskaintzen dugun guztiaz gain da hori deskontu batzuk, bai musikan, arropan eta liburuetan. Bazkidetza egiteko, hemen horri batzuk ditugu, aurrek doako bazkidetza dute, 12 urtetik berakoek, eta gero gazteek edo helduek badute kuota bat, eta helduagoek beste bat. Orduan pixka bat bada aukera gainera proiektu hau sustatzeko, eta horretaz gain horren alde honez ere baliatzeko. Orduan, prozedimendua hori da fitxa betetzea, eta besterik gabe. Gaur gaurkoz ona, esango nuke oso ona. Beterano garenok, beste garai batzuk ezagutzen ditugu eta garai haiek gogorragoa ziren. Garai haiek ziren oso gogorrak, ez gintuzten aintzat hartzen ere. Eta orain bai, eta orain, irutzen zaigu tratu ona dugula, harreman ona dugula. Urteak pilatzearekin ere proiektu hau egonkortu da, eta badugu zer eskaini, eta beti dago elkarlanerako aukera hori, eta
nolabait elkarlana beste taldeekin bezala, osagarritasuna eta elkarrekin gauza berriak sortu daitezkeelako, erakunde baituzte haien eginkizunak, beste inork ezin dituenak egin, eta ongi. Eta, gizartean gaudenok, baitu beste aukera batzuk ere baitugu, eta orduan osagarri gara, eta gaur-gaurkoz itxura hona du, eta hobera joango dela ematen du. Neurriak, gutxi dago zoritxarrez gure esku, baina eredu izatearen hori edo ez dakit, azkenean praktikarekin, berarekin helaraztea posible dela eta divertigarria dela eta ongi dagoela eta ez dakit animatzen dugula, pixka bat euskara erdigunera ekartzera eta erabiltasun hori bultzatzea, dendan gu euskaraz bizi gara, bilerak euskaraz, dena euskaraz egiten dugu, bai hornitzaiekin ere harremana euskaraz dugu, eta Euskal Herriko hainbat aldetako hornitzaileak ditugu, eta Siberuko batekin edo Bizkaiko batekin komunikatzen gara euskaraz, orduan, pixka bat lehen aipatu ditugun zerbitzuekin ere uste dut asmoa bai gure asmoa behintzat hori da eta espero dugu pixka bat hori kontagiatzen joatea. Begira, mugarri bat izan zen, guk izan genuen galera handi bat. Aitor Etxarte gure kide zen, eta gidak eraman zuen 2008ko urriaren amaia azaroan horregon zen gaixo eta gero hil. Eta horrek inpaktu handia izan zuen gure erakundean, eta pixka bat ere eragin handia izan zigun. Ez izan zuen gurean, eta guk personalki, eta erakunde bezala, antzeko paretik pixkat lehengo egiteko moduak eta gero sartu eta pixkat balio izan zigun dena gelditzeko eta martxan jartzeko berriz, ez? Eta, garai komplikatuak izan ziren, oso, ez dakit, kreatibo izan behar izan genuen eta, erakunden honen sentia hori gora ikusi eta aukerak aprobetxatu. Eta, dendan ezin zena, egin beste leku batzuetan, kondestelenean, eta kanpoan, eta hola. Eta, beste batzuetan bezala, atera ginen hortatik. Hortzak ez dutu, eta, pentsatuz garai hobeak etorriko zila, eta, maten du ala izan dela, ez? Esan dugu bezala, ez? Pixkat izaki baten zeran, momentu gogorrak, eta pasa ditu, eta beste fase batean gaude, ez? Baina hori gatzen da horre, bai. Gaur egongo erronkak, batetik ondoan zabaltzen ari diren, justu atzo aipatzen genuen, ez? Multinazional edo beste liburu denda makro handi horien ondoan beti ere komertzio txikia sustatzea eta, dendak bizirautea, ez? Denda fisikoak azkenean. Online denda geroz eta indartsuago dago eta hori pozgarria da, baina aldi berean ere denda fisikoak iraundezan apostu egiten dugu eta hori nahiko genuke, ez? Eta, nahi dugu jarraitu orain bezain ongi edo hobeto, eta baldintza hobeekin, eta beti eta hobeto. Eta jonek diren bezala, geroz eta euskara gintzan eta euskaren aldeko proiektu gehiago egon, guare eta pozikago, eta areta sare handiagoa osatzen indartsuago izango gara. Ez dakit, galdera zaila da, norberaren buruz ongitz egita pizkat itxusi da, ez dakit, egokitzea eta, ez dakit, izango nuke bi bat, hanka sartzen duzunean atera, eta garai txarretan hortzak ez dut aurrera, torriko da garai berria, ez dakit. Iritsi gara, ez da gutxi, eta batez ere guztu dugu, batez ere ameslariak eta guztu dugu garai berriak etorriko direla, eta are, karrikiri jaiotzenetik orain hartio, adibidez Iruñeko euskaren egoera erabat aldatu da, hobera. Aurrekoan kopuru batzu bat genituen, baina euskaldun kopurua absolutoki handitu da
asko, milaka. Eta gazten artean, 3 batek badaki euskaraz. Bueno, eta gu hor gaude, eta hor laguntzeko, eskintzeko, eta orduan batez ere, bueno, euskaldun kolektiboa handitzen eta indartzen denean, gu pozik hori da gure helburua eta hor gaude lanean. Bai, egia esan sortzen diren hainbat ekimenetan oso beharrezko ditugu bolondresak edo bazkideak izaten dira kasu askotan, ez? Adibidez, berriki liburu egunean parte hartu genuen eta langileekin batera bolondresak aritu ziren eta oso eskertuta gaude horrekin. Eta orain ere maiatza amaiera ekaina hasieran izango dugu liburu azoka, luzexeago joko duena, ez da egun bakarreko kontua izango. Eta hor ere eskertzen dugu laguntzaien laguntza, ez? Pixka bat gure denda ikusarazteko, gure denda propio etxi gabe, ez? Osea, azokan parte hartzen dugu, baina aldi berean dendan ere bagaude eta horretarako ezinbestekoak ditugu bolondresak, bazkideak eta bai bereziki ekitaldi puntualetarako eskertzen dugu laguntza. Begira, itxasok aipatu bezala, ipuingarriarekin aurrengana jotugu, aurren kolektibora, liburuekin, eskaintza ona dagolako, eta nahi dugu haiengana iritsi, eta ari gara, eta haien bidez, iritsi liburuen bidez, aurrengana, familiengana, eskoletara, liburutegietara, bai Iruñan, bai Nafarroan, bai Euskal Herrian ere, ez dakit hau entzuten baldin bada, baitugu nolabait proposamen batzuk, zerrenda batzuk, liburu gomendio batzuekin, eta hori da bide bat. Eta besteak, aurten abiatu genuena izan da, gaztengana jotzea. Eta horretarako, aurten, proba bezala, lehenengo pausu bezala, edo nahi den bezala, ulertu, Joseba Zerrendiaren liburu hartu genuen, munduari bira eman zionontzia, eta horrekin, erakusketa bat antolatu genuen, koantolatu genuen, familiarekin, planetariorekin, eta hola. Pixka lanketa bat egon zen lehenago, eskolekin, unidade didaktiko batekin, eta IBZ-etako lagunekin. Joseba ere etorri zen aurkezpenera, eta pixka bada ere, kalitatezko euskal literatura gaztengana iristea, eta hildo hori abiatu dugu. Badakigu ez dela erresa, ez dela bere alakoa, baina hori gara pentsatzen nola iritsi kolektibo horretara, ez? Ahaztu gabe, esan duguna, aurrenak bere hortan badu garrantzia, zen familietan sustatzen baldin badugu, esan nahi du, helduek ere irakurtzen dutela, irakurtzen dietela, hor sortzen dugu kate bat, zirkulo bat, guretzat oso interesgarria dena. Eta, bi horiek aipatu daitezke, hola potente eta sakon. Karrikiri elkarte intergenerazionala da, eta bagaude adin guztietako, umeak enduta, umeak ere badaude, baina, iruditzen zaigu oso aberasgarria ere, azkenean prozesuaren parte ezberdinetan egon diren edo garen pertsonak gara, eta orduan hasieratik daudenen esperientzia ezinbestekoa zaigu ulertzeko nondik gatozen eta zein diren erronkak, eta guk agian langile gazteok ematen aldieguna da beste buelta bat edo gaur egungo ikuspegi gaurkotuago bat akaso, baina ezinbestekoa zaigu elkar lana eta asko ikasten dugu uste dut belaunaldi batak besteagandik. Egiteko moldeetan, ez dakit, taktikak, ideia berriak azkenean partekatzen ditugu eta ez da beti erresa, baina bai oso aberatsa. Orduan horretan gabiltza. Hemen ere saiatzen gara, ez? Oreka zai bada, itxasodien bezala. Bada esaera bat euskaraz, ez? Nola da, zarrak baleza, gazteak baleki, ez? Eta beste moda zarrak
ezin du, eta gaztak ez daki, ez? Pixkat hori da oreka, ez? Hau da, biak uztartzea da gaia, eta hori da, pues, eguneroko martxaren oreka bat, ez? Ez da beti puntuan xamurra, baina ongi ateratzen dira gauzak. Ideia da, veteranoek badutela memoria, badutela epe luzerako perspektiba hori, zergatik dauden hemen, pixkate goratzeko, eta zergatik hartu ziren erabaki batzu momentu jakin batean. Eta, gaztea daude, sartu eta, gauza horiek kolokan jartzeko horretarako da, zergatik, momentu batean izan zezaken zentzua erabaki horrek, eta igual ja ez, edo gauzak egiteko modu berriak, hori oso importante da, eta, hortan proiektuarentzako oso aberazgarri da. Batzuetan, dialektika hori ematen delako, ez? Baina proiektuarentzako oso osasungarri da. Eta etengabe egin behar den lan bada, jende berria sartzea beti da ona. Gaztea baldin badia ongi, baina ez du ere adinkerian eroriko, ez? Mundu guztia etorri berria da, ongi etorria da, odola berritzea ona delako, eta oxigenoa, eta jende berriak beti ekartzen ditu ideia berriak, edo perspektiba berriak, edo egiteko, eta hori ona da. Eta edozein antolakuntzak adi egon behar du, ez da hori itxitasun batean, eta beti izan ezala atea irekita, hori nola lertzen den, ez da jada, edo jakingo bagenu, baina atea zabalik, eskeni, aukerak proposatu, eta gero eman protagonismoa, eta hanka sartzeko aukera eskeni, eta gero hanka sartzen denean beti atera eta aurrera. Ispilu mundua mundu erreala islatzen duen ingurune virtuala da, antzeko egitura, geografia edo dinamikarekin, askotan simulazioetarako, hiri diseinurako edo datuak biztarazteko erabiltzen da. Metabersoak fikziozko edo irudimenezko munduak eduki ditzaken bitartean ispilu mundua mundu erreala islatzeko diseinatuta dago. Erreplika zehatza edo hurbileko interpretazio izan daiteke. Ispilu munduak hirigintzan, arkitekturan, turismo virtualean eta prestakuntza simulazioetan erabiltzen dira. Erabiltzaileei aukera ematen diete benetako tokiak esploratzeko edo hiri ingurunetan aldaketak ikusteko. Ispilu munduak datu geospazialak, irudi sateliteak, dimensio ereduak eta mapaketa teknologia erabiliz sortzen dira. Horri esker, mundu errealeko egiturak eta paisaiak errepika daitezke. Ispilu munduak errealitate areagotuaren edo errealitate virtualaren bidez esplora daitezke. Errealitate areagotuak mundu errealari buruzko informazioa gain jartzea ahalbidetzen du, eta errealitate virtualak berriz esperientzia guztiz murgiltzailea sortzen du. Mundu ispiluen adibideak Google Earth, planetaren 3 dimensio irudikapen bat esploratzeko aukera ematen duena, eta hiri simulazioko aplikazioak planifikazio eta diseinurako hiri errealak islatzen dituztenak. Ispilu munduek aukera ematen diete ikaslei leku historikoak esploratzeko, ingurune simulatuetan trebetasunak praktikatzeko eta prozesu konplexuak modu interaktiboan biztarazteko, ikaskuntza hobetuz. Ispilu munduek aukera ematen diete hirigilei eta arkitektoei hirian izandako aldaketak ikusteko, eraikuntza proiektuak simulatzeko eta hainbat diseinuren eragina ebaluatzeko, mundu errealean ezarri aurretik. Erronkak datuen zehaztasuna, pribatutasuna eta segurtasuna dira. Halaber, informazio eguneratu gabea edo zehaztu gabea erabiltzeko arriskua dago. Ondorio okerrak ekar ditzakena. Bai, ispilu mundu asko interaktiboak dira eta erabiltzaileei aukera ematen die ingurune virtualaren barruan elementuak esploratzeko, manipulatzeko eta aldatzeko. Hori baliagarria izan daiteke simulazioetarako eta froga agertokietarako. Nik uste dut online denda kasu honetan dela, pixka bat
berrikuntza nagusia teknologia arloan, eta uste dut bai nabaria da, ez? Geroz eta indar gehiago daukala, geroz eta gehiago eskatzen da. Eta, bueno, hori nola hobetu ere erronka bat da, ez? Horretarako laguntza, ez? Informatikoen laguntza daukagu, eta pixka bat horrekin bueltaka bagabiltza, ez? Nola uztartu denda eta online denda, pixka bat nola erraztu lanak ere bai, horretarako daudelako, ez? Teknologia berri hauek. Eta poliki horretan gabiltza, ez, erronka bat da, azkenean denok gazteok ere ikasi behar dugun zerbait da, berria da, eta hori da pixka bat egoera. Gu helburua da, aurrera segitzea, orduan, teknologia berria balin badatoz, interesgarri den hori hartuko dugu. Eta hala erabiltzen dugu, aipatu bezala online dendak funtzionatzen du oso ongi, Euskal Herri mailan, eta Nafarroa mailan ere bai, handi batean herri askotan ez dagolako liburu dendarik, edo daudenetan igual euskarazko eskaintza urria da, edo txikia da, orduan bai Nafarroa, bai Euskal Herri mailan eskaintzen dugu hori, aukera hori ematen digute teknologia berriek eta horregatik ere ongi. Eta gero ere, sare sozialetan ikusi dugu ere funtzionatzen duela, pauto batzu jarri, eta horrek ere sortzen du mugimendua. Dena den eta ez du zalantzarik, fisikoak, analogikoak ere baduela bere garrantzia. Eta gure bezalako proiektu batean, gure izenetako bada Euskaldunon, Euskaltzaleon topagunea. Eta leku fisikoa, denda hau, bulego hau, topagune ere bada, horren fisikoki ere elkartzea, egotea, ikustea, oso garrantzitsua da, eta hori beti izango da, hola. Teknologia berrek hori ezingo dute kendu, eta ezingo dute kendu elkarrekin, gorputza bere ondoan, egite horrek duen indarra eta postasuna, eta hori ezin dugu antzi. Eta hala izango da, eta horregatik ere, garantzia ematen dugu leku honi, eta leku hau egunero irekitzeari, topagune hori etengabe eskaintzeari garrantzi handia ematen diogu. Sare sozialetan gaude eta sare sozial gaurkotuenetan ere bai, esan dut denborarekin ere sare sozial batzuk beste baino garrantzitsuago bilakatu dira eta saiatzen gara hori pixka bat jarraitzen edo horrekin kontzientzia izaten eta aliketa berrienera hurbiltzen. Horretaz gain bai ustut webguneak eta berritzen edo berritu direla behin baino gehiagotan eta alik eta itxura erakargarriena edo lortzeko, ez? Hor ere apostu bat egiten da eta inbertsio bat ere bai, baina kontutan hartzen zerbait da. Batzutan etortzen da jendea esaten diguna, ez daukada internetez ez dakiela nola egin, edo apuntatu nahi duena zuzenean zerbitzuren batera, eta guk batzuetan guk geuk laguntzen diegu eta hemendik egiten dugu elkarrekin, ez? Jonek esaten zuen bezala, hau azkenean topagune bat da, eta balio digo ere guk beste baliabide horiek ez dituzten batzuei laguntzeko. Hortik aratago, informazioa helarazten da, e-maila asko bidaltzen dira, WhatsAppetik ere bai, Instagrametik, azkenean informazioa hor dago, bai fisikoki, bai internetik saiatzen gara aliketa osoena izan dadin helarazte hori, eta aliketa beratzena, eta esan dudan bezala, nola egiten dugun helarazteko denei, agian batzuk baserri batean bizitzat ez daukate inolako, baina beti daukate aukera onera jaisteko eta guk pozarren laguntzen diegu horretan. Amaitzeko, baiatu dezakegu galdera hau euskaldenda.eus publizitatzeko, dominioa gurea da. Orain denda ja martxan dago aspalditik, denda.karrikiri.eus eta euskaldenda.eus hortaragoaz. Eta itxura berriarekin, eta nahi dugu izatea halako topagune online bat, baina garrantzitsua, euskal kulturak izan dezan zentralidadea, amesten dugu halako gomendio sorta batekin, eta nolabait euskaldun hori gustura egongo den
webgune bat, ez? Bere etxean egongo den webgune bat bezala, kalitatezko eskaintzarekin. Eta, bueno, nola igual dendak egiten dion zerbitzu, bai Iruñari, Iruña herriari, Nafarroari, eta, bueno, bisitan etortzen diren lagun guztioi, Euskal dendak, igual gehiago, ez, eman dezake, Euskal Herriko zerbitzu, ez? Eta, bueno, gure ametsa izateke bihurtzea, gure webgunea nolabait Euskal online hortan erreferente. Badakigu, ez, beste hizkuntzetan, balako webgune batzuk oso referentzialak, balako zerbait bihurtu, ez? Hori da gure ametsa, baina, bueno, hori da helburu eta bitartan, pausoa motzari gara egiten, ez? Ez da batekoa alako teknologiak aldatzea. Hortan ari gara eta iritsiko da hori eta hortara guaz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.